En Madrid, como en toda España, el gobierno ha lanzado una campaña publicitaria para invitar al ciudadano a que ejerza libremente su derecho al voto, las primeras auténticamente democráticas que se celebran en nuestra patria. Espainia herrialde demokratikoa da eta ikuspuntu beretik begiratuta Justin Bieber musika garaikidearen historiako konpositore eta interprete handiena. Los partidos políticos recientemente legalizados desarrollan una campaña muy activa. Los líderes políticos se afanan en... Bukatu da hauteskunde kanpaina eta badirudi urrun geratu dela ilegalizazioen garaia, baina atzo goizeko kontua da eta kanpaina hasi arte ezin izan dugu jakin denek parte hartuko zutenentz. Eskerrik asko! Badakizue zer behar duen Euskadik? Gernikako piperrak miseraz beteak. Eta kitxo! Kitxo! Amaitu berri den demokraziaren festa honek soinu banda egokia behar duela uste dut. Bieberrenez gain, noski. Eta proposatzea libre denez, nire top 5 daukazue entzungai jarraian. 5. Leaf taldearen Epaile kanta. Berak erabakitzen du nork bozka dezakeen eta nor izan daitekeen bozkatua. Haren iritziak utzi die batzuei nola alako normaltasunez parte hartzen. Hark erabakiko du oraingoan baietz, atzo ezetz, bihar ikusiko dugu. Baina nork epaituko du epailea? Leafen kanta honetako errepikak egoera horretara garamatza. Epaile, epaitua. Yo recordaría a los magistrados del Tribunal Constitucional que han consentido esta cosa, que lo van a tener que llevar en su conciencia. Son determinada gente como Pablo Pérez Trems, lo ha conseguido. Adela Súa Batarrita, lo ha conseguido. Elisa Pérez Vela, lo ha conseguido. Eugeni Gay, lo ha conseguido. Pascual Sala, lo han conseguido. Ellos lo llevarán en su conciencia. Lo llevará en su conciencia el haber metido a Bildu ETA nada más y nada menos que en las instituciones. Lau, Manic Street Preachers, Generation Terrorists. Epaileak dira, izuzen ere, terroristak nor diren ebazten dutenak. Azken aldian langabe xamar jarri dute ordea, eta belaunaldi oso bat ere konturatu gabe, prezio merkeegian terrorista bihurtu da. Manic Street Preachers talde galestarraren Generation Terrorist kantak balio dezala beraz, bozetara aurkeztu beste desiorik ez zuten gazte gaizto horien eresarki modura. 3. Guns N' Roses, Chinese Democracy. Zer demokrazia klase den hau? Hemen gutxienez lauankako mailak atera zaizkigun arren, ondoko herrialdean Espainian ezin dute gauza bera esan. PSOE alderdiak hanka bakarraren gainean eusten dio orekari. Txinako eredua imitatuz egituratutako demokrazia dela esango genuke. 40 urtean Espainian bertan urdaiazpiko zaporez ondutako demokrazia organikoa existitu izanez balitz. 2. Rage Against the Machine, Voice of the Voiceless. Baina tira, hauteskundetan parte hartzeko zaitasunak ez du eragin inolako desesperantzarik. Urtetan ahotsik gabe egon direnak itzuli dira eta orain bai, erakundeek ordezkaritza sinesgarria erakusten dute. Rage Against the Machinek kantatzen zuen, ez arrazoi gutxirekin, ezin dela sekulan isildu ahotsik gabekoen boza. Eta 1. John Lennon, Power to the People. Bukatzeko, demokrazia zer den azaltzen duen abesti bat, John Lennonen eskutik. Bai, Lennon. Bakea otan, gerra eskuetan bizi diren hoiek hainbeste maite duten kantaura, Imagine ezin aspergarriago ura, kantaura idatzi zuen tipo bera. Lennonek bai baitzekien, zenkaguren baten maneran jantzi eta ukabila altxatzen ere. Power to the people, boterea herriarentzat, gozen eskatzeko. Eta horixe besterik ez luke izan behar demokraziak. Herriak boterea hartzea. Eta ez 4 urtean behin bakarrik.